Euskal Herria Bilduk, Kolombiako herria zoriondu nahi du, gatazkari amaiera emateko, Labanan Kolombiako gobernuak eta Farkek lortu duten akordio historikoagatik. Aldebiko eta behinbetiko suetenak besteak beste, herritarren segurtasuna eta akordioa bera mehatxatu ditzaketen jarrerak jasartzeko bermea ezartzen du. Bi aldeen arteko negoziazioa zaila baina eraikitzailea izan da. Zalantzari gabe, EH Bildu ezezik, Euskal Herriak ere, oso pozik jaso duen albistea da hau. 60 urteko gatazkaren ondoren, Kolombiako gobernuak eta FARC gerrilaren idazkaritza nagusiak goraipatzea merezi duen heldutasun eta erantzunkizun handia erakutsi dute. Mai negoziatzaileak eta aldebiek egin duten lana nabarmendu nahi dugu. Egoerak eskatzen zuen mailan egon dira dudarik gabe. Kolombia bake justu eta iraunkor batenantz abiatzen hasi da. Eta justizia sozialarekin gainera. Eta hori guztia FARC eta Kolombiako gobernuari esker. Eta bereziki Raúl Castro eta Borj Brende Norvegiako kantzilerraren lana eta konpromisoa goraipatu nahi ditugu. Labanan, FARC eta Kolombiako gobernuaren artean hasi eta gauzatutako bake prozesuak zera erakusten du. Gatazkari zailenetan ere, etxairik amorratuenen artean ere, posible dela elkarrizketa eta negoziazioaren bitartez akordia lortu eta ezadostasunak gainditzea. Gaur, Kolombiako herriari zorionak eman nahi dizkiogu, lorpen handi honengatik. Kolombiako herria da bake honen babeslerik handiena. Euskal Herritik, Kolombiako herriaren anaiarreba ere bagarenez, honena opa diogu Kolombiar guztiei. Labanako akordio historiko honek ELN eta Kolombiako gobernuaren arteko negoziazio prozesurako kontaktuetan aurrerapenak ekarriko dituela seguru gaude. Inoiz baino beharrezkoagoa da hori. Horregatik bi aldei dei egiten diegu, bien arteko negoziazio maila eratzeko lagundu dezaketen bitartekori gehien jar dezatela. Gure konpromisoa argia da. Gure eskuetan dagoen guztia egingo dugu Kolombiako bake prozesua laguntzeko. Zuekin gaude, estamos con ustedes. Kolombia eta Euskal Herria beti aurrera.